Honezkero badakizu adimen artifiziala zer den. Eta bestela, segi askar aurreko denboraldietan egin ditugun bideoak ikustera. Baina badakizu adimen artifiziala ere, artifiziala izan daitekeela? Bai, 2 aldiz esan dut artifiziala. Errepikapen horrekin, matematika klaseetan inoiz ikasiko zenuenarekin bezala gertatzen da. Minus bider minus plus. Adimen artifiziala gezurretasko adimen artifiziala da. Edo bestela esan da, gizakiaren lana oinarri duen prozesu bat da, baina teknologia automatizatu giza aurkezten dena. Fenomeno hori hainbat testuingurutan gertatzen da. Adibidez, zenbait startupek aplikazio bat aurkezten duenean, eman lezake bere funtzioa automatikoki egiten duela, baina benetan lehen hilabeteetan langile batzuk ari dira eskuz lan horiek egiten, edo makinari irakasten. Helburua da produktuak funtzionatzen duela ikusaraztea, inbertsoreak erakartzea eta konfiantza sortzea, naiz eta oraindik benetako automatizaziorik ez egon. Baina, non du jatorria kontzeptu horrek? Argigarria da azalpena. Adimen artifiziala izena Amazon enpresak sortu zuen eta arena den Amazon Mechanical Turk plataforma da kontzeptu horren adibiderik zehatzena. Zer den jakiteko izenak berak ematen ditu pista batzuk. Amazon Mechanical Turk plataforma 18. mendeko turko mekanikoa izeneko automata ospetsutik hartzen du bere izena. Automata horrek xakean bikain jokatzen zuela zirudien eta Europa osoan barrena aritu zen tokian tokiko jokalari trebeenak garaituz denen harridurako. Baina spoiler, etzen automata bat. Barruan benetako pertsona bat zegoen eskutatuta xake jokalari bikaina zena eta mugimendu guztiak kontrolatzen zituena. Antzera gertatzen da gaur egun ere automatizatuta daudela dioten sistema askok langileak dituztelako atzean. Eta gainera, askotan baldintza prekarioetan eta ordainsari txikiekin herrialde pobreagoetan. Halaxe da Amazon Mechanical Turkekin behintzat. Mikrolanak banatzeko plataforma bat da. Bertan, hainbat lan txiki eskintzen dira eta turko papera hartzen duten langileak lan horiek hartzen dituzte ordainsari txiki baten truke. Lan horiek askotarikoak izan daitezke, baina denbora azkarrean egitekoak dira eta noski, gailu digital baten bidez egin daitezkenak. Datu jakin batzuk etiketatzea izan daiteke, irudiak identifikatzea edo datu base bateko informazio zuzena ote den egiaztatzea, adibidez. Alegia, plataformaren bidez, gero adimen artifizialak baliatuko dituen lanak egiten dituzte hemengo pertsonek, ordainsari baxu baten truke. Eta lana oso gutxi ordaintzen denez, askotan, herrialde txirotuetan dauden pertsonak dira lan horiek egiten dituztenak. Hori ez da anekdota hutsa. Azken finean, horrelako plataformen bidez, enpresek lan prozesuak herrialde pobreetara deslokalizatzen dituzte, beren jatorrizko herrialdeetako arau etiko eta legalak saihesteko. Horrela, prekarietatea ezkutatu eta erantzukizuna lausotu egiten da. Isuri etikoa esaten zaio jokabide edo fenomeno horri. Horrez gain, praktika horien bidez, adimen artifizialaren garapenak duen benetako kostua ezkutatu edo desitxuratu egiten da. Ordainsariak baxuak direla esan dut, baina ez da hori arazo bakarra. Kontraturik ez dagoenez, langileak ez daude inolaz babestuta eta ez dago kontaktu pertsonalik plataformarentzat egiten baitute lan zuzenean. Eragin ditzaketen osasun mentaleko arazoak ere aipagarriak dira. Lan errepikakorra delako eta irudi bortitzak edo pornografikoak etengabe ikustearen ondorioz, eduki moderatzaile askok estres post-traumatikoa garatzen dute. Horren aurrean, langileen eskubideak aldarrikatzeko ekimen batzuk ari dira sortzen. Kenian sortu da Data Labelers elkartea, esaterako datu etiketatzaien eskubideak defendatzeko. Afrika mailako African Content Moderators Union moduko egiturak ere ari dira eratzen. Bistan denez, adimen artifizialaren atzean dagoen lana dirudiena baino konplexuagoa da. Eta ez beti polita. Gainera, zuk eta biok ere egiten dugu, neurri batean, adimen artifizialarentzat lan. Bai, zeuk ere bai. Googleen rekaptza sistemek irudiak identifikarazten dizkigute, eta horrekin datuak etiketatzen ditugu adimen artifizialaren entrenamendurako. Sare sozialetako gure jardunak ere algoritmoen hobekuntza elikatzen du. Hau da, geu ere, turko mekanikoak gara, doan egiten dugu lan teknologian presentzat. Horregatik da garrantzitsua AAA kontzeptua ezagutzea. Ez bakarrik teknologiaren funtzionamendua ulertzeko, baizik eta teknologiaren atzean dauden pertsonak ikusteko. Eta galdera zintzoak egiteko. Zer da benetan automatikoa? Nor egiten ari da lana? Eta zein baldintzatan?